Aitaren, eta Semearen, eta Espiritu Santuaren zenean. Amen. Jesu Kristo gure jaunaren grazia, eta jainkoetaren maitasuna, eta Espiritu Santuaren batasuna, izan bedizu gurekin. Queridos hermanos, todos bienvenidos a esta Eucaristía. Damos hoy San Pelayo mártir y ofrecemos la Eucaristía de hoy por el eterno descanso de Miquel Iguarte y de Joaquín Gurutzeaga. Senideok, aitor dizagun gure pekatuak, misterio santuak ospatzeko gai izan gaitezen. Cristo erruki, Erruki dakigula jainko guzti zahaltxoa eta gure pekatua barkaturik eraman gaizala betiko bizira. Amen. Egin dezagun otoiz. Jainko jauna, bihozgarbiei zure aurpegia ikusiko zutela agindu zenien. Indar gaizazu zeure graziaz, Pelayo martiri santoren antzera, zu maiteago izan zaitzagun munduko jilurak baino, eta bihozez garbi bizi gaitezen. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santorekin batean, jainko tarrege bizi baita, bizaldi eta bizaldietan. Amen. San Pablo apostoloak Korintiotarrei, zeneteok, gizaki guztiek ikusi gaitzatelagu Kristoren zerbitzari bezala eta jangoikoaren misterioaren erabiltzaile. Eta erabiltzaileari hau eskatzen dio zintzoan izan dadila. Neri ajola gutxi, naiz zuek, naiz beste edo zein giza epailiek ni epaitzea. Ez dut neronen ere nere buruak epaitzen. Egia esan ez daukat kezkari nere burua, baina hala ere ez dut nere burua garbi jotzen, jauna dut nere epaile. Ez dezazuela berazo ordua baino lehen epaitu, itxaron jauna etorri arte. Arreka argituko du ilunpeetan dagoena eta agertu ditu bihotzetako asmoak. Eta orduan jasoko du bakoitzak jaunkoare bere saria. Jaunak esana. Denok erantzungo dugu, zintzuen salbamena jaunaren gatik dute. Zintzue salbamena jaunagan dute. Itxara ezazue jaunaren eta egizu on bizi zaitezten zure lurrean eta leiala iraun jaunagan atsegin har ezazu. Eta bihotzak ekartzen dizuna arren emango dizu. Zintzuek salbamena jangoikoak gatik dute. Zure joan etorri jaunari utzi ezaiozu, bera antolatuko da, arrengan itxaro ezazu, goizargia bezala agertaraziko zure zintzotasuna, eguardia bezala zure zuzentasuna. Zintzoen salbamena jakoikoatea dute, alde gaitzetik ondena egizu, eta bizileku bat beti izango duzu. Jauna zintzotasuna maite baitu, bere zintzoak baztarrean uzten ez ditu. Zintzoa salbamena jakoikoate dutu. Zintzoa salbamena jangoikoak gati dute. Larrialdiak iesleku bera dute. Laguntzen ditu jaunak eta honik ateratzen. Gaiztoek eskutik ateratzen. Arrengana biltzen direlako dira salbatzen. Zintzoen salbamena jaunkoak gaikati dute. Aleluia.
Es que había leído yo otro evangelio, pues. Sí, bai. Pero que, bueno, da igual. Jaunazuekin. Jesucristo Evangelioa San Lukasen liburutik. Aldi hartan, farisearrak eta idazlariak onela mintzatu zitzaizkion Jesusi. Joanen ikasleek maiz egiten dute barau eta otoiz, berdin farisearrenek ere, baina zure ikaslea jan eta dan ari dira. Jesusek erantzun zien, ez da lagunei barau egin eratzi nahi aldizu diezue, senar berria berekin duten bitartean, etorriko da senar berriak enduko dieten eguna. Orduan bai, egun hartan egingo dute barau. Eta parabola hau esan zien, inorez du soineko berririk urratzen zaharrari adabakia ipintzeko. Hori egiten bada berria ondatu egiten da, eta zaharrari ez zaio ongi etortzen, ipinitako adabaki berria. Ez ditu inor ardo berriz betetzen zahagi zaharrak. Ardo berria lehertu egiten bait ditu zahagiak. Ardoa isuri eta zahagiak galdu egiten dira. Ardo berria zahagi berrietan sartu behar da. Ardo zaharra edan ohi duenak, ez du berririk nahi. Izan ere ala dio, zaharra da ona. Jaunak esana. Bueno, que no sé por qué, yo había leído otro evangelio, pero bueno, hoy que celebramos el día de San Pelayo, ¿vale? Mártir, sobrino, ¿no? Obispo de Tui, que fue llevado a Córdoba, prisionero, allá en el siglo X, y mártir, pues, de la castidad, vamos a decir, ¿no? El califa de turno, musulmán, pues se encapricha con él y lo quiere, pues, para malas cosas. Y el chaval, con 14 años, se mantiene firme, ¿no? Y muere, pues, defendiendo la castidad y defendiendo la dignidad, en definitiva, de la persona, ¿no? Y de Jesucristo y cada uno de nosotros como templos, pues, que somos del Señor, ¿no? Por eso, pues, al hilo también del Evangelio, ¿no? De la palabra de hoy, pues ese vino nuevo en odres nuevos, en una humanidad nueva, ¿no? Que te da la capacidad, la fuerza para resistir, oye, incluso, pues eso, la muerte, ¿no? Y regar con su sangre, pero no por un ideal así, sino por amor a la verdad, por amor a Jesucristo, en la esperanza cierta de que aquí estamos de paso. Por eso decía la oración, ¿no? De hoy, la oración colecta, pues que por intercesión de San Pelayo nos ayude a amar, vamos a decir, o amar a Dios más que a todas las seducciones de este mundo, ¿no? El mundo es bello, el mundo es maravilloso, ¿no? Tantas cosas que Dios ha creado para nuestro bien, para el placer santo y bueno. Pero en cuanto se desordena y ponemos las cosas de este mundo como si fuesen Dios y le pedimos la vida, pues eso, vamos malamente, ¿no? Todos tenemos experiencia. En cambio, cuando nuestro corazón vive, pues eso, buscando lo primero a Dios, no es que amemos menos, sino que amamos más, amamos ordenadamente, ¿no? Y eso es lo que tenemos que pedir al Señor, que nos dé la castidad, que no es ser, no sé cómo decirlo, unos puritanos, con perdón, rancios, ¿no? Sino vivir en el amor, ¿vale? Que nos educa para amar, para ser libres, insisto, incluso, pues eso, hasta el punto de dar, como San Pelayo, pues nuestra propia vida por amor a la verdad, por amor a la dignidad del hombre, ¿vale? Pues pedimos esto, que el Señor nos enseñe a vivir la castidad, vivir en este mundo, pero sin apegarnos a las cosas de este mundo y ser libres cada día más y más en el amor. Pues que así sea.
Llenos de confianza presentamos al Señor nuestras súplicas. Pedimos por el Santo Padre, el Papa León, por todas sus intenciones, todas las necesidades de la Iglesia. Eskadiezaio gun jaunari. Pedimos por la conversión de todos los líderes de las naciones, todos los que tienen poder y autoridad, para que trabajen respetando la dignidad de todo ser humano, por la justicia y por la paz. Eskadiezaio gun jaunari. Pedimos por todos los que sufren de tantas y tantas maneras, y especialmente por todas las víctimas y los familiares pues los terribles terremotos en Venezuela, para que el Señor los conforte, los consuele, para que cuente también con nuestra ayuda, con nuestra solidaridad y de todos los hombres de buen corazón. Eskadiezaio gun jaunari. Pedimos de modo especial por Betelu, fiestas, ¿no? Y algunos compañeros, la Sorguiña, que bueno, pues para que sean días de alegría, verdadera convivencia, de gozo. Eskadiezaio gun jaunari. Y pedimos por el último, por el eterno descanso de todos nuestros seres queridos difuntos, especialmente por Miquel Iguarte y por Joaquín Gurutzeaga. Eskadiezaio gun jaunari. Acoge, Padre de bondad, las súplicas que te hemos presentado con fe. Por Jesucristo nuestro Señor. Amén. Zenideok egin dezagun otoiz guztio batean, Eliza osoaren oparia jainkoari eskaintzekoan. Jainkoa gorezteko eta gizartea salbatzeko. Isur ezazu jauna zure bedinkapena, gure maitza hauen gainera. Zure maitasunak sutu gaitzala, maitasun horren indarrez garaitu baitzituen Pelaio santuak bere gorputzeko oinazeak. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Jaunazuekin. Gora bihotzak. Eskerra jangoiko gure jaunari. Egokira bai eta zuzen, nona eta beti zuri eskerrak ematea, jauna eta guzti zantu, jangoikoa guztidun betiareko horri.
Pelaio martiri santuak Kristori jarraituz zure izena aitortzeko isuri zuen odolak, argi erakusten ditu zure miragarriak. Gure ahultasunean zure ahalmena agertzen bai duzu, eta indartzu egiten indarrik gabea, zure aitorle eta lekuko izan du. Jesucristo gure jaunaren bitartez. Horregatik, zeruko talde guztiekin, lurrean beti eta beti goresten zaitugu, zure jainko guztiz haundi horri, etengabe kantatuz. Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Santu dizkizu bada ogitardo hauek zeure espiritua izuriz, Jesucristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin netezen. Berak saldu zutenean eta bere gogoz guruzera zijoala, ogia hartu, eta eskerrak emanez hartitu zuen, eta bere ikaslei eman zien izanez. Hartzazue eta jan guztio kontatik, hau nire gorputza data, zuentzat emango dena. Era berean afalondoan kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez bere ikasleei eman zien izanez. Hartzazue eta edan guztio kontatik, hau nire odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta azkorentzat pekatuak markatzeko isuriko dena. Egizue hau nire oroigarri. Hau da, sinismenaren misterioa. Hiri eta piztu zuen zu berrizetorriak autoduriko berri hona. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztura gogoratuz, biziaren ogia eta salamenaren kaliza eskailtzen ezkizugu zuri eskerrak emanez aldarean zeure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta palki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaizala. Izango guan jauna, mundu guztian zabaldori dagoen zeure eliza. Eramazu maitasun osora, Leon gure eta Santorekin, Florentzio gure gozenarekin, eta Liz gizon guztekin batean. Era berean izango guan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure senideak, bereziki, Mikeli Huarte eta Joakin Guruzeaga, eta hildako guztiak ere, arizazu zeure arpegiaren argitan. Erruk izakizkigu arren gu guztio betiko bizia iriz dezagun, Jangoikoaren ama Maria Virginia Doatxoarekin, haren senar Jose Santuarekin, Apostolu Santuekin, Pelaio Santuarekin, eta gizaldi guztietan, zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gorez ezagun, Jesucristo zure semearen bitartez. Honen bitartez honekin eta honengan, zuri aita Jangoikoa guztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta aintza guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak agindu eta erakutxiari jarraitu, beldur gabe kanta dezagu. Gure aita zeruetan zerama, santu izan begizuren izena, etor bedi
zurena zeruan bezala urrean ere egai guzua egunonkako ogira bakatu gure zorra guk ere gure zorrei barkatzen diegu dezero ez azazutxiten tatian erotzen baina atera gaitzazu gaitzetik atera gaitzazu jauna gaitzuzietatik emaguzu pakea gure egunotan zure errukiari esker pekatutik garri bizi gaitezen eta estuaretan sendo betiko zorionaren itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zain gaudela. Jesu Kristo gure jauna zuk ezana da apostoluei, pakea uzten dizuen nire pakea ematen. Begira zeure elizaren sinismenari eta ez zure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, maiozu elizari pakea mamatasuna, errege bizi baitzara gizaldi eta gizaldietan. Amen. Janaren pakea betezuekin. Eta zure espirituarekin. Maiozue pakea ekarri. Hona hemen jangoikoaren hildotxa, hona munduko pekatuak entzen duena, zorion txua jonaren magira betuak. Jauna nire zinatzen horretzean zartzeko, baina zazkuitzerat eta zendatu naiz. Listo,
Egin dezagun toiz. Hartu dugun Eukaristiak indar gaitzala jauna, Pelaio martiri santua indartu zuen bezala, bai zure zerbitzuan leial agertzeko, bai bere nekaldian sendo irauteko. Jesucristo gure jaunaren bitartez. Amén. Comentaros que este domingo la misa será a las 12, ¿vale? Motivo de fiestas de San Pedro, y propiamente el día 29, también día de San Pedro, también a las 12 en la parroquia, ¿vale? Parroquian, Amabitan, los 2 días. Jaunazuekin, Eta zure espirituarekin. bedeinka zezatera jangoikoa guztidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak, Amén. zoaze jaunaren pakean. Eskerra jaunituaren. Vale, Gilari, hau zara. Agur, egiten mama. Vamos a ver.